kuartel guztietan dagoelako arduradun bat, eta kuartel guzti horien arduraduna da 5. zonaldeko burua, kasu honetan Juan Atares, general. Juan Ataresen gainetik, egongo litzateke, Guardia Zibila zuzendaria, garaiatan militar bat izatetzen, eta zuzendari horren gainetik ja ministroa, barne ministroa, egongo litzateke. Guk ez dugu lortu, ibilbide hori dena barne ministroaren ganaino egiterik, baina irakurri dugu zonalde bakoitzean zegoen organigrama, aginduak nori ematen zizkion, nor zen aginduen jasotzaile eta nor zen agindu horiek betetzeko ardura zeukana, eta guk egin dugun irakurketaren arabera, Juan Ataresen gandik etorri zen agindua. Hidalgoren gana, Hidalgo agindua betetzeko kargua ematzeo Francisco Burgosi eta Francisco Burgosek bi kide hartu zituen eta etorri zen kanpazarera hilketa hori egitera.